Oain ikusten dut zeratik nahi zen hemen. Hoi ikusi baita oie. Oiek zeratik nahi zen hemen puestu. Biligru, biligru. Eta hor, somatu dunik biligru urdin oitik amaz. Tu hori ere, zet. Hau da arua, hokentzat. Jode, ze bandada ere. Buah, ze bandada hemen ere. Ze bandada. Bada biligru urdina noski hor. Bai, badire bida. Buah, dena biligrua. Horre bada, biligru urdina. Atzeko maneratik izatzen du? Ez duzu haitzen. Denak, lizarra eta elurteko zea mugu dut. Motorzerak aldean, hasi handikan, osaitxoan tikillarekin, nikan bauri gaintik moztu urtziat. Eta... gaztain hori gara ditu. Hori eta horiz gauzin barra ditu minu, bueno, betiko. Horitzen gara, eta pino horiek, horiek duen euroko zarak. Zeu gerura ara. Ez. Ah, bai. Ba, guain ere deskuitzen dut bada, Biligru urdin batzuk gara ditu dire. Untar ez dire, minon. Bieltikan gehiago. Horre, vamos que lo han cachado que lo preste hoy. Un coche de molada. Hiru golpe. Eta ikusten dut kolori eta dena. Difentzido. Bai, hori da txarra urdina, hori biligru urdina, neutra. Zikire, arazte xurista horrek. Hemen baudi hortze banda da. Buah! Baduina horko utz bat, hostien odizia presten. Ze hutsa? Badi urtrik ja, Tengo que una canalera tapada. Bai, guan kontatu. Eta... Ematen zuten tormentas hemen. Eta nire horitzen naiz, ni hostin espentza usuokin, eta ni korospilen bakarrika. Eta txari torri eta galdetu, itxi, eta ze, gaur hartu zerret eta... Ai. Es que ateitzen zio pensatu puto horra. Es que me cago en ello, ez atziken hau. Bai, bai, berdin. Urdina, urdina dire. Ez, nik ez dut aumentu hori behar hori ikusteko. Bai, ok dire, urdinak dire. Bai. Real. Ok tordantxak eta biligru. Bai. Berak usko du.